Aurten hemen elkartu gara, datorren urtean 15 urte egingo duelako etak bere jarduera bukatu zuenetik, eta egia da urrats batzuk eman direla elkarbizitza eta bakearen bidean, alde batetik gehien bat, violentzia desberdinen biktimen aitortzan eta baita ere preso, ieslari eta deportatuen etxeratzean. Baina hala ere, salbuespen egoerak aktibo jarraitzen du, eta hemendik eskatzen diogu beraz Madrileko gobernuari salbuespen egoera, politikak eta neurriak alde batera uzteko, eta horregatik dei egiten diogu hemendik euskal langileei parte hartzeko sare herritarrak deitutako manifestazioan urtarrilak 10 Bilbon elkarbizitza, bakea eta konponbidearen alde. Langileok beti izan gara aktibo bat bakea, konponbidea eta justiziaren alde. Guk ikusten duguna da gehiegi luzatzen ari direla salbuespenezko neurriak, gehiegi luzatzen ari dela behin betiko konponbidea, eta horren alde indarra egiten jarraituko dugu. Horregatik gaurkoan mobilizatu gara, beste herrialde batzuekin alderatuta Euskal Herrian gehiegi luzatzen ari da behin betiko konponbide hori. Modu positiboan baloratzen duguna langileok, baina ikusten duguna ere norabide honean eman diren urrats guzti horiek gizarteak balioan jarri dituela. Eta hori bada indarrean jarri behar duguna, horren alde bultzada eman behar dugula, eta langileok urtero egiten dugun bezala aktibo bat izango gara urtarrilan Bilboko manifestazioan, eta hemendik Iruñetik dei berezi bat langile guztiei manifestazio nazional horretan parte hartzera. Manifestazio nazionala ezin delako gehiago luzatu, zatoz gurekin.